Kaixo, zinemazale, hau xe duzue Zurriolako butaka, zinemaldiko euskarazko saioa. Iritsi gara azken egunera eta dakizunez hementxe izan gaituzue aste luze honetan bost edabide elkarlanean, berria irutsuleko hitza Gaztezulo zineataria eta Amaika telebista. Esan bezala, irailak 30, larun bata, iritsi da 65. Donostiako zinemaldiaren bukaera. Baina azken saioa ere badugu eta gaurkoan edukiak etzaizkigu falta. Gainera eduki interesgarriak izan ere, zinemaldi honi errepaso bat eman nahi diogu, balantzen moduko bat ere eskaini nahi dizuegu. Horretarako gaurkoan gurekin izango dugu segidan gainera Maialen Beloki zinemaldiko zuzendari ordea eta bestelakoak ere, sortzaileak ere nahi ditugulako azken egunean ere gurekin izan. Telmo Esnal, beste saritu bat Donostiako zinemaldi honetan, kasu honetan Global in Progress sailean, dantza bere proiektuari esker eta gurekin izango dugu horri buruz hitz egiteko. Eta gaurkoan ere bai, ba umore kutsu bat emango diogu saioari, dagoeneko bukaera emango diogulako, eta gurekin izango dugu Amaika Telebistako zokorrista, eta berarekin batera Urtzukizu Berriako kazetaria. Besterik gabe, has dadila, zine maratoia. Irurogeita bosgarren zinemaldia bukatzea behar da, eta balantze moduan, banai dugu zerbait jakin, lehendabiziko balantze hori jaso ere bai, eta horretarako gurekin dugu Maialen Beloki zinemaldiko lantaldeko kidea. Kaixo, ongi etorri? Kaixo, eskerrik asko. Bueno, lehendabiziko balantze bezala egiterako orduan, eta orokortasun batetik begiratu, nolakoa izan da 65. Edizioa? Egia esan guri asko kostatzen zaigu egun honetan balantzea egitea, ze oraindik barruan gaude eta perspektiba pixka bat falta zaigu, ez? Beti ere datorren astean ziur aski lasaiago ikusialko ditugu zer barkatu zer funtzionatu duen eta zerk ez, baina orokorrean egia esan gu pozik gaude aurtengo edizioarekin. Zinaretoa gainezka egon dira, gonbidatu asko etorri dira, jendeak disfrutatu du eta baita ere industria arloak ere ondo funtzionatu du, ez? Guretzako oso garrantzitsua da baita ere ez bakarrikan zinemanaldiak izatea, baizik eta baita ere bertan gerturatzen diren zine munduan dabiltzan profesional horiek bertan topagune bat izatea, ez? Orduan zentzu horretan lehenengo balantze bezala, pozi gaude, orokorrean pozi gaude. Oro har dena dela, sail desberdinetan eskaini diren filmeekin oraindik ere eskainiko dira, baina eta jakina izan duzunaren arabera, pentsatut jendearekin hitz egingo zenuela eta bar, aukeraketa, egon den filmen aukeraketa sailez sail, zer nolako harrera izan du horrek? Zeren, filmeak asko izan dira, berrikuntzak ere izango dira, gerora itzengo dituguna, baina orokorrean saileekin zerrenako impresio iritsi zaizue? Ba, orokorrean baita ere ona, ez? Gero baita ere ikusi beharko genuke guri zer iriste zaigun eta pixka bat hori esaten dizuna denborarekin zer irakurtzen dugun filmei buruz, ez? Sail ofizialean beti ere fokoa gehienez sail ofizialan egoten da. Orokorrean aurtengo pelikulak oso ondo sartu dira. Gero beti aurkituko dituzue bat edo bi, kritikari gustatu zaizkionak edo publikoari gustatu zaizkionak, baina orokorrean guk esango genuke agian beste urteetan baino hobeto sartu direla sail ofizialeko pelikulak, ez? Hori da erakusleio garrantzitsuena, baina badakizu guk beste guztiak ere berdin zaintzen ditugula eta zentzu hortan adibidez zuzendari berriak bezalako sail bat guretzako oso garrantzitsua da eta oso ondo funtzionatu du. Ikusten adibidez Gazteriaren epaimaiak oso ondo baloratu ditu pelikula hauek, pixka termometro gisa erabili dezakegu Gazteriaren epaimai hori, eta gero beti Perlak, Zabaltegi eta Bakalerako bezalako sailak baita ere harrera ona izan dute, ez? Hor komila tartean agian errezagoa da filme honak aukeratzea, beste jaialdietan ja pasa direlako eta ikusi degulako zerk funtzionatu duen eta zerk ez. Baina orokorrean baita ere pozik gaude sailoien harrerarekin. Aipatu dugu berritasunak izan dituela 65. Zinemaldiak. Horietako bat esan dezagun azken urteetan hedatu diren telebista plataforma, telesail plataforma horietako bat dugu. Kartel ezagun batekin Donostian ikusi duguna eta polemikatxo ere sortu duena. Netflixez ari gara, eta haure nagoneko sartu da nolabai zinemaldian, ez? Zen balantze edo zein irakurketa egiten duzue, balako plataformei ere lekua egiteaz zinema jaialdi batean? Bai, Netflixez gain baita ere esan behar dugu sail ofizialan adibidez lapeste bezalako pelikula bat egon dena, Movistar plataforman aurkeztuko den telesaila, eta baita ere Zabaltegi eta Bakaleran Berguenza telesaila aurkeztu dira. Orduan, guk beti esaten dugu, ez, guk zinemaldian nahi ditugu euki, aldegun filmeri ikonenak, ez, eta edo telesaili ikonenak, zentzu horretan. Orduan, horrek gero zele erakus lehio izango duten, azkenean ez da gure tokia hori erabakitzea, ez, noski zinaretoako abestu nahi ditugula, polemika
hortatik dator, ez? Eta guk zinearetoak existitzen jarraitzen nahi degula bertan jarraitzea, ez? Zinearetoetan filmeak erakusten. Baina pentsatzen dugu ziuraski aukera guztietarako daudela, ez bai, zinearetoetarako baita beste lehiatietarako. Orduan, agian denborarekin baitari pixka bat gauzak beretokian jartzen joango dira eta ikusiko dugu nola telefilmeak ere beti egon dira, ez? Eta beretokia dute eta bere ikusleak dituzte, orduan pentsatzen dugu guztientzako tokia aurkituko degula. Beraz, zabaldu duzuen ateari, aurten, bereziki baipatu dituzun bi telesaioriekin eta Fede Tarras filmarekin, jarrepena eman nahi duzu aurrerantzean? Bai, komentatzen dizu bezala guretzako garrantzitsuak pelikulak dira, ez? Orduan, ikusten baldin badugu beste pelikula bat guk benetan pentsatzen duguna Donostia Zinemaldia barruan egon behar duela, ba, eskatuko dugu, ez? Gero ia zer erakusleio izango dituen, ba, ez da gure erabakia. Eta etorkizunan iritsi daiteke telesail bat sail ofizialan egotea? La peste sail ofizialan zegoen naiz eta lehiaketazat. Bai, leia barruan, bai. Noski. Bai, izan daiteke, ez gaude zertara itxita. Beti zailagoa izango da, ze noski, telesailak gero jarraipen bat daukate, orduan ez dira bukaera duten filmeak, ez? Naiz eta ordu terdi edo bi orduko saio bat izan, bueno, ba, maieran ikusleak galitzen dira pixka bat, esan ez, bueno, eta orain zer, ez? Jarraitu nahi dugu ikusten, orduan hori lehiaketan edukitzea beti zailagoa da. Baina gu ez gaude zertara itxita, hori Jose Luisek beti esaten du baita ere, Zinemaldi hau irekita dago benetan gertatzen ari den area, orduan ikusi behar dugu zer dagoen zinema munduan, eta bueno, ba, hor egon, ez? Zer madalatzen den ikusen zuen mundua, eta bai. Badirudi behintzat Zinemaldiak nahi duela egokitu gertatzen ari den horretara. Berrikuntzen artean bada beste bat, ezagit bitxikeria moduan edo, baina aurten Donostia sarietako bat Belodromora eraman duzue, Monika Belutxik bertan jaso zuen, eta ez dakit nolako izan da esperientzia hori, zeren, bueno, plaza haundi xamarra da, bestelakoa da, ezagutzen dugu Belodromoa nola den, eta halako artista batek han jasotzea saria, nola baloratu duzu ezuek? Ba, egia esan konkretuki Monika Belutxi gelitu zen benetan unkituta ez duen espero hainbeste jende Belodromoan egoteak aro hor sartzen direnean eta buelta ematen dutenean ikusten dutenean Belodromo guztia beteta gelitzen dira beti itzik gabe egia esan. Eta zentzu horretan ba oso ondo funtzionatu zuen, ez? Baino Donostia sarien berrikuntza ez da bakarrik hau izan, ez? Bai kontzertua pixka bat ere aldatu nahi izan dugu, orain arte beti ba izarrei edo glamurari begira egon gera eta horri begira jarraituko dugu noski badakigu garrantzitsua dela, baino baita ere, bueno, eskaini nahi genien Donostia saria ba zinema munduan garrantzitsuak izan diren zinemagileei, ez? Eta zinemagileen kontzeptua ulertuta ez bakarrik zuzendariak baizik eta edozein profesio, ez? Zinemaren barruan izan liteke. Zentzu horretan, lehenengo saria Agnes Bardari eskaini diogu, pentsatzen genuen ezin hobea zela berari eskaintzeaz lehenengo sari hau, eta baita ere areto ezberdin batean entre eskaini diogu sari hau, Victoria Eugenian. Orduan, bueno, ba, Donostia sariaren kontzeptu hau pixka bat hautsi nahi izan dugu, ez, aurten. Egon daitezke sari ezberdinak, toki ezberdinetan, eta pixka bat ba, urtean begira erabaki beharko dugu nori eta non eman. Beraz, zuzendaritzaren erronketako bat bada, saritzea ere zinemagintzan dauden langile hori denak askotan itzalean geratzen direnak. Bai, bai, ze iruditzen zaigu azkenean, bueno, ba, baudela, bueno, ba, arlo batzuk agian bisibilizazioa hundirik ez dutenak, adibidez aurten baita ere zinemira saria, bueno, ba, muntai alanean ibiltzen den pertsona bati eman zaio, eta hori ere da guretzako ba, garrantzitsua, ez, eskaintzea pixka bat, bueno, ba, hain argiak ez diren profesio horiek, baino baita ere argi daukagu glamurra eduki behar degula, Jose Luisek esan zuen prentxarkoan ez dadila inor larritu, glamurra eskaintzen saiatuko gara datorren urteetan baita ere. Justu, Jose Luis Rebordinosek esan zuen ere, Zinemaldiaren eta zuzendaritzaren erronketako bat dela, bueno, hizkuntza gutxituei eta bestelakoei, bat arte berezi bat egitea eta konpromiso bat ere eskaintzeaz, ari gara ikusten gainera azken urte hauetan hori betetzen ari dela, hori bada zuen lan lerro bat, zuen lan hildo bat. Ba, guk argi daukagu, ez beti, ba, bueno, Donostia Zinemaldia ulertu da gazteleari esker, ba, pixka bat Ego Amerikako konexio bezala, baina guk esaten genuen, bueno, bai, ba, gaztelerak biltzen gaitu munduko atal handi batetara, baina, bueno, euskera zergatik ezin gaitu bildu beste herrialde eta beste territorio ezberdinetara baitare, azkenean, Europan hizkuntza ez hegemoniko asko daude, eta gure arazoa, euskararen arazoa, merkatu txikia daukagula da, ez? Zergatik ez dela saiatzen pixka bat, ba, bueno, beste herrialde edo beste territorio guzti horiekin, ba, merkatu berezi bat sortzen, ez? Zentzu horretan, Glocal in Progress sortu genuen aurten, eta oso pozik gaude gainera dantzak jaso duela saria, Telmosaren dantzak jaso duela saria,
Eta, bueno, ba, pixka bada hori, ez, zergatik ez gara saiatzen beste Europako hizkuntza ez hegemonikoak dituzten territorio edo herrialdeekin, ba, lan elkarlanean saiatzenean euskararentzako ere merkatua pixka bat zabaltzen dugun. Are gehiago, azken urteetan eta jakinik hemen dugun kultura bikoizearena, norberan hizkuntza ez dena, eta gaur egun edozein zinematan duguna, zinemaldiak bai egin du noreteko eta tradizio badauka jatorrizko hizkuntzari garrantzia ematenena filmetan, eta horrek egiten du pixkat ere zinemari beste dimensio bat ematea, ez? Bai, bueno, guk ezin dugu ulertu jatorrizko hizkuntzan ez dagoen pelikula bat zinemaldiaren barruan, seguretzako oso garrantzitsua da, entzutea, ez? Eta azkenean baita ere aktoren lana ikustea hizkuntzarekin nola lan egiten duten eta abar. Eta zentzu horretan pentsatzen dugu kontekstu horretan ziur aski euskarazko pelikula batek harrera hobea duela, ez? Aipatu duzu Global in Progress. Izan ere, irutxuloko ditzan, zuen komunikazioa arduraduna elkarrizketatzeko aukera izan genuen, eta bertan aipatu zuen, ze erronka diren zinemaldiarenak, batetik handazuk aipatu duzun glamurra eta erakusten dena, eta fokuak irabazten duena, eta beste bada egiten den barne lan hori, ez? Industria eta bestelako sail batzuk, zuk aipatu duzun Global in Progress bezala. Horten, sail duzen zaretena modu berezitu batean, indarra ematen eta begira, aipatu duzu Telmo Esnalde saritua izan dela, gerore izango dugu gurekin, ea zerrenako esperientzia izan den berarentzat, baina hor bai ikusten da zuen lan hildo, lan lerro bat, industriari bultzada serio bat ematea, nahiz eta gerora, edabidetara ez horren beste iritsi egiten den lan hori. Bai, egia esan duela 7 urte esatu nintzen Jose Luis zuzendaritzapean, eta nik zinemaldia ezagutzen nuen, baino ez barrutikan hain ondo, eta pentsatzen nuen beste askok bezala, zinemaldia zela 9 egunetan pasatzen zerbait, nun pelikulak erakusten ziren, izarrak zetozen, eta listo, ez? Eta Jose Luisekin ikasi nuen, eta gainera berak oso argi zuen, hasieratikan, ez, zinemaldia beste gauza asko zirela baita ere, eta zinemaldiak tokiona izan behar baldin bazuen, beste gauza horietan ere, oposizio hon bat lortu behar zuela, ez? Zentzu horretan komentatu duzu industriak italdiak, baina, bueno, duela 7 urtetik aurrera beste arlo asko bultzatu dira, ez? Adibidez, talentu berrien edo gazten bultzada ematea, horra, adibidez, Elias Kerejeta zineskolarekin, baina baita ere ikusmira berriak bezalako residentzia programa batekin, biak tabakalerarekin batera egiten ditugu gainera. Adibidez hori ere, zinemaldiarentzako apostu benetan garrantzitsua da, eta agian ez dauka hainbeste ikusgarritasuna, ez? Orduan, azkenean zinemaldiak gauza asko dira, eta guretzako garrantzitsuak guztiak dira, ez? Noski pelikula honak izan behar ditugu, noski gonbidatu bereziak eduki behar ditugu, baina besteak ere ondo funtzionatu behar du zinemaldiak toki garrantzitsu bat izateko. Guk, zorionez edo ez, egin dugu saiakera ona ekartzeko foro horietan ibili den jendea, eta esker ona adierazi dute. Zuekin ere hitz egiterakoan, eta izan duten esperientzia dela eta edo zein dela industria saileko topaketa edo, baita ere jaso duzu esker ona alegia. Pozik ateratzen dira irribarre batekin. Bai, Donostia benetan topagune bihurtu da beraientzako, ez? Egia da bereiek esaten dela Donostia zinemaldia jaialdi handia da, baina ez hain handia lasai ez ibiltzeko. Orduan beraiek ondo pasatzen dute, lasai dute, eta lan egiteko baitare aurkitzen dituzu beste ritmo batetan, ez? Askotan kanesen edo bilatzen dituzunean denak korrika daude, zitak dauzkate 15 minutu ero, eta hemen nahiz eta lan egiten duten beste ritmo lasaiago batean. Eta horrek, azkenean baitare, lan giro hobea sortzen du, ez? Zentzu horretan guk jaso degun feedbacka beti ona izan da. Eta koprodukzio foroa bezalako ekitaldi batek, edo zinemera ikitzen, edo aurten Global in Progress bezalako ekitaldiek, baina ikuste dut oso harrera ona izan dutela zinema industriak ideen artean. Lan honek denak, etorkizunean fruituak ekarriko ditu zinemaldira ere? Bai, ja ikusi ditugu horren aukerak, ez? Adibidez, forotik pasadiren pelikulak euki ditugu kasi sali guztietan, zinema eraikitzen bestetik pasatzen diren pelikulak ikusi ditugu baitare beste jaialdietan lehen dabizi eta baitare Donostia zinemaldian bueltan, eta espero dugu naiz eta lehenengo edizioa den Global in Progresseko pelikulak baitare bueltatzea, ez, zinemaldira. Sailari errepaso egin baino, nahiago ere bai zinemirak ekarri duena eta izan duena ere azpimarratu. Aurten iaz baino gutxiago izan diren lanak sail honetan. Zergatik da, ala egokitu da, edo eta, bueno,
evoluzio bada. Saiatu gero, bueno, karo, guk euskal zinema ulertzen dugu pixka bat orokorrean zinemaldiko sal guztietan dagoena, ez? Zinemira sailaren konkretuki bai pixka bat hartu genuen erabakia zinerako proiektuak aukeratzeko, ez? Agian telebistarako egiten diren erreportaiak, naiz eta oso interesgarriak eta oso ondo eginak dauden, ezten genuen, bueno, agian saiatu gaitezke pixka bat konzentratzen zine proiektuetan, ez? Eta zentzu horretan murrizketa txiki bat izan da, baino ez da erabaki bat, datorren urtean agian berriro bueltatuko gera gehiago edukitzera, eta gainera uste dugu naiz eta gutxi diren, ba oso ezberdinak direla, ez? Aukeratutako pelikula horiek eta pixka bat ematen dutela, bueno, ba, erreflejoa ba, urtean egindako arena, ez? Zinemaldiak ere bere izena eta bere irudia pixka bat ez aldatu, baino bai eraldatu du azken urteetan Euskal Ekoizpenei dagokienez, basail ofizialan filmak izateagatik eta, bueno, ba, kritika ona jaso dituzten filmak ere izateagatik. Aurten sail ofizialan handia dugu. Eta iruditzen zaizu Euskal Zinemagintzak zinemaldiarekin batera bide bat ari dela jorratzen ere zentzu horretan? Ba, gu saiatzen ari gera, ia esan, baita ere hori Jose Luisekin, ni beti hitz egiten dut Jose Luisa zuzendaritzapean, zen ni horri bili naiz, ez de konparazio bat egin nahi, ez dara bat, ez dara nire esperientziatik hitz egiten dut. Saiatu ginen hasieratik, bueno, ba, bai EPAPV eta bai Ibaia ekoizleen elkarteekin biltzen, eta baita ere beste zuzendari eta bueno, ekoizleekin biltzen sistematikoki urtean 4-5 aldiz, pixka bat entzuteko beraien beharrak zer diren eta bueno, jakiteko ea zinemaldiak zer egin dezaken, zeo zer egin balin badezake. Orduan, bai hor urte guztiko lan bat da baita ere eta baita ere ekitaldi hauek askotan beraiei entzunaren ondoren sortzen dira, ez? Orduan, gu saiatzen gera ahal den heinean zinemaldiak beraientzako laguntza bat izaten eta ekaragarri pozi gaude beraien pelikulak, bueno, euskal ekoizpenak zinemaldian edukitzeaz, ez? Guretzako notiziarik onena da euskal ekoizpen bat sail ofizialean edukitzea edo zuzendari berriak bezalako sail batean edukitzea. Orduan, guk asko irabazten dugu baita ere, ez? Hor pozi gaude gaur egungo egoera horrekin. Zaila da ordea urtero edukitzea zerbait, baina tira. Badirudi badala zerbait hor, aste honetan asko hitz egin dugu horri buruz eta badirudi ma mugitzen ari dela behintzat, industria saietikan iritsi edo ikusi dugunaren arabera. Etorkizunari begira, noski, normala da, 65. Ekitaldia bukatzera doa, 66. Begira, seguru nago, zeharka bada ere, edo agian uste baino gehiago, bazau betela, eta, okerez banago, datorren urtean, ez dakit zenbatera ino aurreatu daiteke nazioarteko topaketa bat egongo delako, eta ez dakit hemen Maialen Meloki zerbait aurreratu aldigun, zeren interesgarri izango delakoan nago. Bai, gutxi aurreratu dezaketegia esan, gainera esan diazu komunikazio hartu dugunarekin hitz egiten egon zinatela, eta ziur nago Rutek nik baino asko zobeto esplikatu ahalko dizuetela hau, baino bai saiatzen ari gera pixka bat nazioarteko prentsa indartzen, Donostia Zinemaldiaren barruan, eta zentzu horretan ba, kongresu bat bati begira ari gera, baino orain, eta hasi gera, ja hasi ginen aspaldi horre, ideia horren inguruan lanean, baino orain dikan asko tokatzen zaigu, ez? Lan egin behar dugu eta ez nago asko aurreratzeko momentu honetan. Alere, Maialen jadagoeneko 66. Begira dago, edo oraindik bukatu nahi du hau? Bi gauzak batera joaten dira, ez? Momentu honetan benetan baia amaitu behar dugu eta baita ere, bueno, pixka bat ireki behar dugu refleksio momentu bat, ikusi zer funtzionatu duen eta zerk ez, eta saiatu, ba, bueno, erabaki batzuk hartzen horren inguruan. Baina kasi batera hasten gera baita ere datorren edizioari begira, bai, bi lanak batera etortzen dira. Zuk aipatu duzu eta bukatze aldera, zeren etorkizuneko beste, bueno, pizgarri bat izan daiteke zinemaldiari loturik, da zinema eskola hori Tabakaleran duguna, Elias Karejeta, zinema eskola egin zuzen ere. Zer nolako ekarpena egin aldio alako zinema eskola batek Donostian izan, eta zue gainera Tabakaleran egonda zinemaldiarekin batera, ba, zer nolako ekarpena egin aldio? Ba, egia esan gu pentsatzen dugu zinemaldiarentzako erdi plazoan benetan garrantzitsua izango dela zine eskola hau. Azken finean hiru instituzioak esan eta Tabakalerako proiektu kulturala Donostia Zinemaldia eta Euskadiko Filmategia eskolaren barnean gaude eta guretzako batetik izango da ba pixka bat guk egiten ditugun lanen inguruan ba ezagutza hori pasatzea datozen zen jende pertsona berriei, baina era berean baita ere guk beraiekin batera, bai ikasleekin eta baita ere bertara gerturatuko diren gonbidatuekin batera eta irakasleekin zinemaldia pentsatzea, ez? Orduan, guk beti esaten dugu, ba, guretzako gazte jendeatik gertu egotea dela kasi garrantzitsuena, ez? Ze beraiek gu momentu honetan gaude, baina beraiek etorkizunera begira egongo dira eta benetan iruditzen zaigu think tank antzeko bat izan daitekeela guretzako eskola hori, ez? Aukera paregabea da, edifizio berdinean gaude, elkarlanean
lanean gaude eta lantaldean elkarrekin lan egiten dugu, ez? Pentsatzen dugu erdi plazo batera benetan garrantzitsua izango dela bai Donostiarako, baino Donostiarako baino gehiago, ez? Estatu mailan ez dago horrelako eskola modelurik, ezta ere, eta zinemaldiarentzako ziur gaude, bueno, ba topagune benetan garrantzitsu bat izango dela. Ikusiko dugu, ea datorren urtean dagoeneko lehendabiziko fruituak edo nabaritzen diren, baina bitartean bere horretan utziko dugu gaurkoa, animo, gelditzen dira orduekin, eta bueno, badakit ez dela bukatzen zinemaldia bere horretan gaur, baizik eta bihartik aurrera beste bat ere hasten dela, 76. prestatu beharko duzuelako. Maialen Meloki, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Ondo pasa gaur gauean. Mila esker. Eta izango dugu elgarren berri. Eta aipatu dugu zinema eskola eta segidan ikusiko dugun bideoa babadu harremana horrekin, ez? Hain justu, Carlos Mugiro da zinema eskolantako zuzendaria eta zineatariko lagunek berarekin hitz egiteko aukera izan zuten horrekin bideo bat osatu eta segidan da ikusiko duguna. Hemen txe duzule. Mi nombre es Carlos Mugiro. Soy Elizondarra y soy el nuevo director académico de Cine Escola. Bueno, el proyecto era muy interesante desde el punto de vista de la singularidad desde la que estaba planteado, ¿no? Era un planteamiento de una escuela de cine que estaba impulsada o generada por Diputación de Gipuzkoa, pero en la que intervenían tres instituciones cinematográficas de prestigio, ¿no? Como son el Festival, el Cinemaldia, Filmoteca Vasca y Tabacalera, como centro de cultura contemporánea. Un proyecto con una idea pedagógica nueva, ¿no? En torno a actividades o oficios cinematográficos que habitualmente no se tienen en cuenta. Y esta singularidad a mí me atrajo desde el principio. Yo que llevo 20 y tantos años pensando en la docencia y en si el talento se puede transmitir o no, me atrajo desde el principio y esta fue la razón principal. Bueno, por un lado una grandísima ilusión. También una responsabilidad tremenda, ¿no? Yo creo que no sabía exactamente dónde me estaba metiendo, pero me siento muy respaldado también por las instituciones que están detrás y muy ilusionado por la posibilidad de levantar un proyecto pedagógico que es innovador en muchos aspectos, ¿verdad? Que como todo proyecto cultural necesita tiempo, ¿verdad? Porque en todos los aspectos de la cultura hay que sembrar para recoger, ¿no? De ahí cultura y cultivo tienen algo que ver, ¿no? O bastante que ver. Entonces, mi paso por Cine Escola es un paso temporal. Se trata de ponerlo en marcha, de desarrollar una personalidad, de trazar los caminos que yo creo que son principales, relacionados con la formación en la creación, en el talento, en los nuevos oficios, pero también en la investigación. Y bueno, en el tiempo que esté, pues intentar que esta institución no sea algo temporal, caduco, sino que tenga una necesidad de ser y por lo tanto perdure en el tiempo, más allá de las personas que en este momento estamos implicadas. Bueno, en primer lugar, creo que dar coherencia un poco a esta idea de los tres tiempos del cine. Pensar que ser cineasta hoy no es simplemente hacer imágenes nuevas, sino también hacerlas visibles, es decir, trabajar sobre la memoria del cine, trabajar sobre el patrimonio audiovisual, sobre la posibilidad de restaurar y de valorar ese pasado, es también una forma de ser cineasta. También es ser cineasta ordenar el tiempo presente, ¿verdad? Como decía Henri Langlois, fundador de la Cinemateca Francesa, tan cineasta es aquel que usa la cámara para filmar como aquel que usa la cámara para proyectar. La cámara de proyección, decía, es mi cámara. Por lo tanto, esta manera expansiva de pensar el término de cineasta, el oficio de cineasta, esta es una pieza fundamental de mi proyecto, ¿no? Otra idea también importante tiene que ver con la idea de que esta no es una escuela de oficios de la manera tradicional, no es una escuela en la que se estudiará cómo ser director o cómo ser guionista o cómo ser director artístico, sino una concepción del cine un poco más
bueno, relacionada con lo que son los modos de producción contemporáneos, ¿verdad? En donde los términos, las categorías estándares tradicionales de los títulos de crédito, ¿verdad? En donde cada persona aparecía como en una cadena de producción que solo sabía hacer una cosa, pues están siendo cuestionados. Hoy en día todos esos roles, la posibilidad de hacer películas con equipos mucho más pequeños, es una realidad. Y conviene, pues, acercarse al cine desde una mirada pues contemporánea, desde el punto de vista de lo que serían los oficios. Por otro lado, creo que sin investigación, esta sería otra característica, sin investigación no hay creación posible. Sin investigación tampoco hay trabajo de restauración y de preservación. Sin investigación tampoco hay trabajo coherente de comisariado. Habitualmente entendemos la investigación como algo vinculado con las ciencias, pero la investigación es un componente esencial de las humanidades y un componente esencial de la creación. Por lo tanto, mi idea es que la experimentación esté en la base del trabajo del alumnado, en la base del trabajo de los docentes también, y que sea esencial. Y otro aspecto también importante tiene que ver con la ubicación del propio centro. Esta escuela tendría un sentido completamente distinto en otro lugar. Aquí tiene un sentido singular porque está bajo el mismo techo en el que están el Cinemaldia y en el que está también Filmoteca y Tabacalera. Tres instituciones que trabajan con el pasado, el presente y el futuro del cine. Ahí, además, la escuela está en la planta baja. Ahí deben desarrollarse una serie de corrientes de aire, ¿no? Entre los que saben, digamos, los profesionales y los alumnos y las alumnas, ¿no? Cómo generar ahí un tránsito de conocimiento, porque yo creo que tan importante como adquirir y la transmisión de conocimientos, adquirir conocimientos y destrezas, es cómo transmitir la experiencia de los que ya saben. Zurriolako butaka saioari hasiera eman genionean, ez genuen sekula pentsatuko, gonbidatuak etortzerakoan, aurrez dututa zauden gonbidatuak etortzerakoan, horremeste saritu izango genituenik. Hain justu, gurekin izan zirelako, Maider Fernandez, Ander Iriarte, Simon Fuchs, bera ere, eta gaurkoan, ba, Telmo Esunal, kasunetan, ba, Global in Progress egitasmoan, dantza bere proiektuak saria irabazi duelako. Beraz, benetan, bueno, gure ari gara egiten gure bidea zentzu horretan, ez? Eta horretarako, eta horri buruz hitz egiteko, gurekin dugu Telmo, eta estimatzen diogu hemen izatea, eskerrik asko Telmo, gurekin izateagatik. Zuei, gomidatzeagatik. Horren beste saritu, hori ere posteko albistea da, eta ezer baino lehen, pentsatzen dut, oso gustora izango zarelako, dantza bezalako proiektu horrek, horren beste nik uste buru hausten baten dizun lan horrek, balako saria eskuratu duelako. Ba, bai, baina dantza zitzen baino lehen, nik esango nuke, saritu asko eta arpegi berriak, eta hori zine euskal zinarentzat importantea dela, ez? Bai Simon Fuchs eta Maider da Ander Iriarte bera, ba, ikusi ja proiektu berriekin lortu dutela sarituak izatea beraien ba, beraien industriko lekuetan, ba, hori oso garrantzitsua da, ez? Zalantzari gabe, bai, bueno, zure kasuan ere bai, dagoeneko zuia beste bai. Bide bat egin duzu zinema munduan, bai. Baina hor baduzu proiektu bat oso gogotsu ari zarena ekiten, eta pentsatzen dut Global in Progress bezalako egitasmo honek bultzada berezi bat ematen diola dantzari. Bai, ze guain arte oso zaila izan zaigu beti esplikatzea zer egin nahi genuen, beti zalantzazko jartzen zituen beste, ba, bueno, ba, finantzazioa lortzeko orduan, baina gaur egun ja ordutan laurden eskaini dugu Global in Progresseko hortan, da ikustezu ba, jendeak ulertzen dula, eta oso pozik, bai zariagatik, eta zari ondoren ba zari ematen zutenek esandako hitzengatik, ez? Eta bai, bultzada ikaragarria, honek suposatzen du kondizio honenetan egingo dugula postprodukzio guztia Madrileko enpresa horietan, eta politia da niretzat batez ere ba Madrileko enpresa pila bat euskal dantza tradizionalari zari bat ematea, ez? Nolabait. Ta oso politia bultzada ikaragarria proiektuarentzat eta bueno, aurrera jarraitu behar, bukatu egin behar. Global in Progress, aurtengoan zinemaldiak garrantzia berezia eman izan nahi izan dio egitasmo honi, zerbait azaldu dugu, baina hola labura dirazita, zer da Global in Progress?
Bueno, zer dan, ba, bueno, ba, da, ba, industriak elkartzen dira, eta egite, Europako hizkuntza ez hegemoniko hizkuntza murriztuak, edo, bueno, ez egitu. Ba, nahi, da, bultzada bat ematea hizkuntza horietako zinemagintzari, ba, mundura ateratzeko, edo leio bat zabaltzea, ba, euskera, katalana, eta holako hizkuntzei leio berri bat zabaldu, ba, oihartzuna izan dezan, da gure pelikulak nolabait zabaldu itezen, edo ezagutu daitezen, ba, hemendik kanpo, ez? Ta nik uste beharrezkoa dela, gure zinemagintzan gero eta produktu hobeagoa aia lantzen, eta horixe da behar duguna, ez? Guk euskal zinemagileo, ba, horixe behar dugu, ez? Hemendik kanpora, ba, atera gure lana, ez? Ta alde hortatik, ba, badakigu ondiala banatzaile internazionalak ikusten, pelikula horiek, lokalekoak, festival importanteak ere izan dira ikusten, da, bueno, ba, horrek behintzat jartzen zaitu puntu batian, ez? Bestela, adibidez, ba, festival horiei helarazteko gure lana, ba, nahiko komplikatu izatea beti, ez? Nahiko lan, ez? Baliabide ederrak jartzen dizkizue zinemaldiak, sortzaile eta zinemaile zaretenei. Bueno, ipatu behar dugu dantza proiektu honetan, Juan Antoni Urbeltz eta Koldobika Jauregi pixkat lagungarri gisa, bideratzaile gisa izan dituzula, eta hau elkarrezketa batean adierazi zenuen. Zer eman dizaioke bakoitzak lanari eta dagoeneko zer eman dio, ez? Bueno, nik alde batetik dago eta importantena, dantza izan, da Juan Antonio Orbeltzek landu ditun bai koreografiak, ikertu dituen simbologia guzti horiei, ni horietaz baliatzen naiz histori bat sortzeko, eta, klar, bera gabe, pelikula beste bat izango litzateke, ez? Bera egindako, ba, ez da, berroi urte da matzan, dantza inguruan lan egiten bai berreskuratzen dantzak, ba hori simbologia horiek ikertzen eta ta bestaldetik dago Koldobika Jauregiren mundu bisuala, ez? Ta horrek ematen dio ba euskal dantzari ematen dio beste potentzialia bat ja eta hori lotuta Juan Antonioren ikerketak eta hipotesi guzti horiekin ba nolabait dantzak ikusi goitugu beste era batera, ez guain arte ikusi dugun bezala, bai, ikusi goitugu espata dantzak, baina beste era batera. Hau da, bueno, azkenean, bai koreografiak eta bai Koldobikaren diseinu guztiak lan egiten dute historia kontatzeko. Tanoski, zu dantzari izan dakoa zara, okerez banago? Bai, dantzari nahi, zoindik. Horren izara? Hori ere hona da, mantentzea hasierako ohitura horiek. Eta, noski, gauza bada dantza, oinarri izanik, dantza mundua ere erakusten duela, euskal tradizioa bera ere. Eta, jakineko nuke, ea, dantzari zarago, eta berreskuratuz ondari hori gurea. Bazter nolako emaitza eta ze erantzune izan dezakeen alegia. Dantza munduko jendeak estimatu dezakeen lan bat izango dela uste duzu, edo eta baita ere jakiteko hemen gurean dantza zer den. Bueno, nik uste balio dula denerako, ez? Lekukotasuna emango dio, ba, gure dantza tradizionalei hor geratuko da hori, ba, muestra bezala. Eta nik uste, pelikulak emango dula baita ere, aukera gerturatzeko euskal dantza sekula gertura ez dan jende horri. Hori garrantzitsua. Ze beste erabatea emango dio. Eta dantzariak noski, ba bueno, sentituko dugu, ja, ba, bueno, gero polemika egongo dala, seguruenik, egongo da, herri honetan polemika beti dago. Ez, dantza ez dala, hola, ez dala, ez dala, tal. Baina, bueno, guk egiten egiana da, nolabait aurkeztu beti ikusi izan ditugun dantzak beste erabatera. Eta hasieratik pentsatzen nun nora, zergatik flamenkoekin kontatu daiteke zer gauza eta dantza tradizionalarekin ez, ba, gaur egun esan, ba, bueno, euskal dantza tradizionalarekin soilik kontatu ditzazkogula baita ere gauza berriak. Eta begira. Emaitza bera, bakau gogoa ikusteko. Baina, oraindik bere prozesua beharko du dantza proiektu honek, noizko horre ikusten duzue, benetan bukatzea behintzat filmak eta guztiekin,
eta astea pixkat forma ematen aurkezteko. Bueno, filmalketa bukatuko ditugu abenduan, geratzen gu pelikula bukaera grabatzea, lau eguneko rodajea da. Leku berean izango da, baina lau egun behar ditugu, ba, bost sei dantza dia grabatu behar ditugunak. Behin hori grabatuta daola, ba, montajea ingo dugu, erabat bukatu montajea, bitartean musikak eta tal, eta soinuak lantzen jungo geha, hemendik aurrera, koordinatu beharko dugu, sari honekin, ea noiz eta nola egiten dugun, baina gure asmoa da urtarrila bukerako edo otsaila hasieran ja bukatuta ukitzea. Hori da asmoa, gero gauza bideratzen dira edo ez dira bideratzen. Eta gero estreinaldia horrik ustea zaila da hori. Hori ja komplikatua da, ez? Hori ja, bueno, aurkezten soaz, festivaletara, aurkeztu beharko dugu, ea zein interesatzen dan, zein ez, gero banatzaileak ere esango dutze, garaidan honena estrenako. Baina, bueno, behintzat pelikula bukatuta eduki, gustatuko litzaiguke, otsaila hasieran ja bukatuta eukitza. Eta akaso ondo bidean, 2018ko zinemaldiko zinemira saian egon daiteke, hori izan daiteke. Bueno, hori leio bat da, ez gaude itxita zertara, baina hori azkenean ez dago gure esku. Gukiten duguna, eta inbehar duguna da, alik eta ondoen bukatu gatzegun lan guztia, sari honek indarra emango dugu hortarako, eta gero, ba bueno, aurkeztuko dugu, bai festival ontara, Donostira, eta beste batzuta ere, bai, txatik ez, eta ea zertatzen dan. Aipatzekoa da, dantza proiektuaz aparte eta seguraski aurrera begira eta datorren urtean nik uste hitz egingo dugula proiektu honetaz, ikusiko dugu, baina nik uste baiet. Badala beste proiektu bat dagoeneko ja aurkeztu dena, sail ofizialen gainera, Handia filmazari gara, bertan parte hartzaile izan zara, zure lantxoa ere eskaini diozu, eta gaur jakingo dugu, ea zerbait eskuratzen duen. Beti esan hori da, sari bat da dagoeneko zinemaldian egotea, sari bat da, gainera sail ofizialen egotea. Baina beste sarire bat iristen bada? Jode, ba, ikaragarria izango litzateke, ez? Ez ja lehen nahi patu ditugunak, Handiako saritxoren bat azaltzen bada, ba, izango da aparta, ez? Euskal zinaren zat, zinemaldi hau. Aber, espero dugu zerbait gertatzea. Zerbait erortzea hortik? Aber, ez da, zatik ez. Horire ez dakizu inoiz, horire ez dago gure esku, ez? Eta ba, ipostuko nintzake, jasoko balute sariren bat. Orokorrean, iritsi zaizuna gatikan, hemen asko hitz egin dugu Handia filmaz, normalan bai. Bezala. Bueno, ze impresio zure zu zinema egintzen ibilita, inguruan zinuegileak ere bai duzu, sortzaileak ere bai eta publikoa ere, baina orokorrean ze iritsi zaizu egindako filmaz? A ber, nik gehiena ona iritsi zaite, baina, karo, ni ezke ekipoko parte naiz. Zera, baino? Laguntza jertzela ibili naiz, orduan, nire iritziak ere ez dauka, hola, oso kontaminatua. Iritsi zaizun hori da, importantea. Iritsi zaidana, ba, gauza onak gehienetan, ez? Eta batez ere, faktura eta kalitatea pelikularena, eta, bai, gauza onak iritsi ezkiz. Gehien bat, beti da baten bat, ez nahiz pelikulan sartu. Bueno, baina gehiengoa harrituta geratu da. Harrituta geratu dira, eta batek esan zidan, joder, nola zaudeten euskal zineman, zen nivel hartzen aitzaten, zantzia lagun batek, eta hori importanta da. Hain justu, aipatu dugu, dantza erronka politia zela zuretzako, ba, zaila zelako nola, ba, finantza bidea, bidea egin, zinemaldi esker aurrera aterako da. Handia ere erronka potoloa zen, eta euskal zinemagintzak alako erronkak beharko ditu, zuk aipatu bezala, ba, bueno, bere bidea egin ezan sektore bezala, eta bestela ere, ba, ikusentzunezkoetan indarra irabazteko. Alegia, zuk zinemagile bezala ikusten duzu euskal zinema aurrera doala eta gainera modu oso duinean? Nik uste baietz eta kanpoko jendeak initzitik bezik ez dago, harrituta daude, ze goraka da indun, ba, azkenengo, bueno, zegit, amar urte izan. Amar urte, ez, ni goratzen ez. Aupatxe beste izan. Aupatxe beste, bia, duela, amabi urte izan ozian. Bai, bugarri bezala. Aurkeztu genuenean, ba, irla txikitik, itiki bat ginean, ez, eta gaur egun, ja, gauza galdatu, ja, ez, hor daude, ba, ezagitz. Ba, Loreak izan zen sesio ofizialen nengo aldiz, bueno, aurrek urtean bertxolari ontzen sesio ofizialean, ba, kompetizioz kanpo, Loreak, gero Amama, aurten ere Handia, da, bueno, baina
baitare kontuz, ez gaitezen oitu urtero zerbait egongo danik, Eta dena dela mugatzen zinemaldira, noski? Bai, noski, eta gero jo, beste alde batetik bada, ba, hor da bil, Kondal Mando, Lokarnon aurkeztu zen Zipo Fantasma, eta movimento polikia da, eta gero neik egin gustatzei dana da, ba, ez dakit, ba, Simon Futsa dibidez, ez, zaria eman diotela, ba, asko betetzen hau, eta ikustea bi txirulako gazte horiek laguntza gutxikin da nola airean aurre atratzen proiektua eta proiektu interesgarria, konbertsore hor dago, badago mugimendua, ez, gure zinean. Eta eskertzena, eta izan da horrela urte askoan, eta bai. Eta zu ere baliabideak erraztuz, ba, zuen proiektu horiek guran dituzen sormen lan hori denak ea atera bidea duten. Bai. Gu jarraituko dugu ontan. Bai, hori, zalantzarik ez da. Ez dakio, beste egiten da. Hori da. Jarraitu nire. Ba, oso ondo telmo eskerrik asko zuei. Gurekin izateagatik. Animo, ondo bukatu, musikak ere ondo sartu, eta ea datorren urtean zurekin hitz egiteko aukera dugun. Bale. Nik uste baietz, bueno, bai. Utziko dugu. Seguro, seguro utziko bai. Utziko dugu hilabetei pasatzen, eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den. Ba, esan bezala eskerrik asko eta zortion. Mila esker zuei. Eta zurekin batera hurrengo bideo ikusiko dugu, zeren, bueno, ba, sail ofiziala, ez? Dagoeneko, dena salduta dagoela esango dute, dena erakutsita, eta jakin behar da zeintzu diren, azkenean, sari horiek eskuratuko dituzten, akurrezko maskorra gaur banatuko da, beste sari guztiekin, baina, hola, arrapalada batean ikusteko sail ofizialan zein filme izan diren, horretarako bideo bat badugu prest, eta segidan, memoria freskatzeko hauxe dira filmak. Umorutxu bukatu nahi dugu zinemaldia, umorutxu bukatu nahi dugu zurrelako butaka, eta tira, dagoeneko asten luzenetan izan ditugu bi gonbidatu berezi, urtzi urkizu berriako lankidea hainbat dori zaigu, bere impresioak eta beste jasotzeko moduan izan garelako, eta basput, zuta bere irakurri dugulako berrian, eta bestetik ba, Maika Telebistako zokorriztari izan genuen gurekin, erronka batzuk ezarra izan zaizkion, ez dakit bete ditu ben, nik uste bat emat baietz, baina tira, hori beraiek esango digute eta esan bezala gurekin ditugu batetik zokorriza eta bestetik urtzi. Kaixo biei? Egunon. Egunon bai. Bueno, ba hori, ez dakit erronka horiek urtzik. Gora ezagun urtzi, ze erronka jarri zen iduzuk zokorrizari? Argazki insinuanteren bat Monika Belutxirekin eta gian John Malko birekin. Ba, John Bimalkorekin ezin izan nuen ezer lortu. Eta Monika Belutxirekin lortu nun, argazki bat, hola esan nion, let's dance lambada. Eta lambada dantzaten egon ginela, lombatek argazki jatazigun. Eta, bueno, nik uste nahiko insinuantea zela,
baina kasualidadea handikantze bilen Arno Schwarzenegger. Baina etzen Arno Schwarzenegger, zezen T-800 bat. Osea, bea batzutan egoten da pertsonalki, baina batzutan bialtzen du eskainet T-800 bat, eta justu guztizean T-800 eta bere laser begiradakin mobila izorratu intzian. Eta hor duen argazkirik ez da. Osea, eta bestak izute zen bat sentitzen bilotzian, bazoi fallatu izan, zen ere hitza eman nun, eta nere hitza puskatzea, ba... Ze balorazio egiten duzu, urtzi? Pena da, baina ulertzeko are bai. Pena da, baina markatuko diogu zokorriztari, bueno, baliabide gutxikin ere ibiltzen da, behan nahikoa meritua badauka, batea eta beste ibiltzea, baina hala ere, badago beste argazki bat, Malko bi aipatu dugula, bai, topatu dugu, eta argazki horretan, gure lankideak oraintxe jarriko duen argazkian, azaltzen da, epaimaiko besteekin, keinu bat eginez, eta pentsatzen dugu, keinu hori izango dela handiari zerbait emateko edo agian saria handiena, gaina aipatu genuen aurreko saioan nola ba, euskalduna zen Malko bi eta gaina pres eingo ziola Einautek eta hori ez dakigu argazki hori ata duten zokorristaren presioagatik edo zergatik. Ba, egia esan da, kaletik ikusi nun, eta esan nion, handia, eta hola intzian behak ebai, ez? Orduan, igual behak zeo zer jaba zeukan aldez aurretikan, baina egia esan nik ez dut pres gehiagir egin. Osea, presi gabe ibili naiz, eta orduan ba... Presin katxa, kaso. Presin katx, ingo banio baten bati, bai, baina ontan... Bai, nik uste baina jazkera laguntzen dizula presin katxerako, nik ikusten bai. Zaitut, aurrera begira, nolim bat zu... Bai. Hala ere, dakat notizi bombatxo bat, ze karo, Monika Belutxikin argazkiaten unez du balio, baina ezak ikonturatu zuten txapela falta zait. Ara, zein eman diozu? Ba, Monikari asko gustatu zitzaion, eta nola esan ez ez Monikari. Orduan, ba, ikusten bat zute, egun ematean txapelakin gogoratu, ostras, zokorriztaren txapela da. Txapela berdea, beraz, kontuz, bai. Kontuz, berarekin eraman egin zuela Monika Belutxik. Bai. Dena dela, zinemaldian, izan duzu aukera beste famaturen bat topatzeko, edo tapatzeko? Ba, ez, hor Keller Karpan bat zuden batzu, baina... Ez dakit, beldorra ematen zian, igual sartu eta igual ba, jendea disgustua egon, orduan ba, ikusitxut pixkat kanpotikan pixkat behaien begira lehibili naiz, ba, pixkat bazparen nola ibiltzen zien, jaien baten obesten ere informadoreak nituen, eta bueno, nahiko lasai ibili diela, atzo Made in Spain festa ma pixkat bat deskarriatu zen baton bat obeste, baina bueno, ez. Osasuna, ez da egon inolako arazorik, ambulantzia txirabili dituzte Donosteko zinemaldian, eta beraz, bai, zaindariak ez du lan askorik izan, ez? Alde urtatik pozik. Benetan, esan gura txua. Bueno, urtzi, ez dakizu ikusi duzun zokorrista zinemaldian, filmak bai, baina zokorristari ibili da, ez dakit ikusi duzun? Ba, ikusi nun zokorrista mozorro batekin, beste mozorro batekin, diskoteka batean, ordu txikitan, festa batean. Bai, han topatu nun zokorrista mozorrotuta. Eta zaindu zintuen? Hori ja ez dugu komentatuko, baina ez dakit, zokorristak festa horren inguruan zerbait esan nahi du. Bai, ba, hi esan da, ez dakit, zinemaldiko festak batzutan maten du oksimoron dela, ez? Ze batzutan, ba, festatik asko ez dakate gehiago egon, lasai, hartu tal, igual postureotik pixka badute. Eta orduan, ba, bueno, nik esan, pixka bat martxea jarriko diot honi, ez? Haber baten bat pikatzen duen, eta pixka bat, ba, bere fakultadeak proban jarriko ditut dantzan, eta orduan, ba, ikusten badete, flagetzen nahi da, orduan, ba, lasai emango de, leku batea, oksigeno eskatukoet. Ordu, ba, pixka bat horrebil nintzen, ba, jendea xaxatzen, ahar, pixka bat dantzan, jaten, eaten, eta... Ba, giro politia ontzen, han euskal aktoreak, eta euskal ekoizleak, eta euskal unibertsoko, eta euskal etzienak ebai hor batzuk infiltratu ziren, eta... Egizan, ba, giro politia ontzen, hor jateko eta eateko ten da olako jaitan, eta hori bintzat eskergarria. Behandu iritsi nintzen gominoleta, ze pixka tor liatu nintzen jendeak hitz egiten eta hola, eta konturatu nintzenak hor gominolen postu bat zeon, eta ezin izan onartu. Baina bai, ondo pasa genuen. Bueno, balantzea behintzat horrena bat dugu. Horrein urtzekin jakin behar duguna da, ea zinemaldiaz zein balantzea egiten duen, hemen izan dugun Maialen Beloki, nolait barrutik begira, kanpotik begira, urtzi zein da zure balantzea. Balantzea ona izan da, ne ustez handia izan da zinemaldia, eta ikusko handiarekin zagartazen den gaur gauean, baina irutzen bazaizu bi sari aipatuko ditugu, dauneko eman dituztenak. Eta hemen irakurreko ditugu, ze bat da Donostia Hiria Publikoaren saria, puntuak eta ondina izan duna,
8,75 batekin Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. Eta film hori oso gomendagarria esan digute ikusi dutenek, bai Gorka Erostarbek eta beste lagun batzuk hemen ibili dienak, filma oso oso ona dela esan dute eta gomendatu dute, ikusi ditut ere komentarioak irakurri ditut, oso onak. Gero, Gazteriaren eroskisaria ere dagoeneko banatu dute eta hor irabazlea izan da 8,07 puntukin Matar a Jesus, Kolombiako filma, eta ez dakite izenburu horrekin Matar a Jesus zokorristari ez dakite zerbaiten gogua sartzen zaute zaio. Bai, bueno, ni nahiko ateo xamarra naiz. Ordun ba Jesus ta kristautasuna ta irudikatzen duten hainbat ikono ba ez palaude hobeto, ez? Aber ni naiz jungo jende kristaua katzen eta baina bueno, Jesus ez dakin orden Jesus hori. Ordun ez dakit Jesus merezi duen hiltzea, ez? Bai, Jesus hil etortzaiz burura bai, hilda dago. Ordun ez dakit hilda dagoen norbait berez hiltzea, ba izan daiteke, ez? Baina bai, ikusgarria. Goña jendea gustatu baldin bazaio, ba ikusi berko. Baina Kolombiatik nahiko proposamen interesgarriak ikusi izan ditutola normalki eta zait. Ber. Hor galdera da, ja, zokorrista zineman izan den filmak ikusten. Ba, film bakarra ikusiet. Bai. Elkarrekin Together. Bai. Bakarra. Bai, bai. Hortxe. Eta gustatu zaian. Bai, mola pixa gehiago ikuspuntu arkeologiko, historiografikotik, igual cinematografikotik, baina cinematografikotik, ba, bueno, aztekoa nor ba, irudi batzuk eta hola, baina, bueno, zaki, dokumento bezala politia, eta gaina, bueno, sorry, ez, ba, Euskaldun hona arrastoa hor Ameriketan, eta guzti hori, ba, bueno, pixa, nik uste hor harakatzeko edo investigatzeko ba, senda bat dela, eta, zaki, bai, gustora. Aipatu behar dugu, Amerika Telebistan nik uste daitekela zokorrista, eta, bai. Bueno, telebista saio bezala, hori da formatua. Bai. Eta Laisterren moralia bukatzear. Ez dakidana da, bai. Akaso, ba, filme bat egiteko ere ideia sortu zaizun? Horrengo ez, hori produktorek ikusi beharko dute, ze hor, ba, produktoko produkzio bat da. Bai, ibilizarako produkzio bat ere. Bai, orduan, ba, bai, hemen industria talean taula esan diate pixan muitu dela zokorrizta, Netflix hori altzetik handa hola, baina, bueno, Netflix igual mainstream egia dela, eta igual, zait. Baina, bueno, bai, esan dezun bezala ja bukatzear dago lehen denboraldia. Gaina, ba, primizia bezala esan bihar izango dela azkeneko atala. Eta orduan, ba hori, horrein gozbintzat horretziko dugu, gero ikusiko dugu, edo ba, pelikula bat egin, edo liburua egin, edo storyboard bat. Edo kasete bat, atera. Edo kasete bat, bai, osea, mila aukera, ez? Gaur egun gainera, pues, bueno, formato zarrak berretzen dira, viniloarekiko hainbat gauza egiten dira, ez da. Orduan, ba, aur segatuko. Aingo ezbeintzat, estan baien. Dena dela, zer aurrera duzen ezak azken saio horretan ikusiko denaz? Ba, azken saio horretan, batez ere zine kontuak edo izango ditugu. Zinemaldian egon nintzen, ba, pixka bat, hemengo inguru marian, ba, goza batzuk, eneko sagardu irekin egon nintzen. Gero, bai, pasai doni banen egon nintzen, ba, Juan Baba Irasategiren inguruan hitz egiten Koldo Izagirrekin. Eta, ba, hola, xe, pixka bat, zinemaldian inguruko gauzekin. Eta zurtzi, animatuko zinateke, zakit, zokorriztari errelebo hartzen, orain denboraldia bukatzen du, atxeen hartu beharko du, nekatu ikusten zaio pixka bat, nahiera txapela galdu du. Bueno, Monika Blixi dauka, ez du galdu. Agian esku hobeagoetan dago. Baina zakit, errelebo hartzera animatuko zinateke? Ba, pentsatu beharko nuke, ez da? Bai. Baina agian Netflixek eskaintza oso handia egin ezkero, hola, ba, bueno, pentsatuko genuke, baina... Baina ez dakit, beste pertsonai bat sortu beharko genuke, edo iraganeko Mikel Azuloko garaiko baten bat berreskuratu, edo ikusiko genuke. Gero, beste gauza bat komentatu nahi nuke. Aipatu du Juan Baba Berasategi, zokorriztak, eta hain justu atzo inauguratu zuten pasaian Juan Baba Berasategi auditorioa. Hori, apunte beste. Ba, ondo baderitzuzue, zuen konpainian emango jo bukaera saioari. Eskerrik asko zokorrista. Eskerrik asko zuei. Bibider gure intzategatik an, ikusiko dugu azken saioa. Ja, ba. Ni uste itxura ona izango duela, zalantzari gabe. Eta jendea zai dago. Bai, ez da? Bai. Normala da. Eta urtzi zure bai eskerrak, aste luze honetan gurekin egotegatik. Ba, zuri Inaxo, eta besarkada bat biali berdugu Bartzelonara handalako gure lankide Lara Madina Beitia. Bai, eta justu zuekin batera dagoeneko saiori bukaera emateko eskerren ataleko luzea dugu, baina nik uste merezi duela tartea hartzea deni eskerrak emateko. Esan bezala, zerrenda luzea delako, ba, lehenik,
Elkarlanean aritu garen bost edabideak azpimarratu behar direlako. Berria Hirutsuloko Hitza, Gaztezulo Zineataria eta Hamaika Telebista. Bigarrenik, saioa posible egin duten pertsonak. Asko direlako, hemen batzuk agertu gara, baina oro har askoz gehiago dira Urtzi Urkizu bera, hemen duguna. Eta berarekin batera Lara Madenabeitia, aipaturikoa, Andoni Mikel Arena, une honetan gurekin dabilena baino kameren atzean, baita ere, ba, noski, Asier Aizpurua gaurkoan gurekin kameralari laguntzaile duguna, Imanol Urizar, hainbat egunetan izan duguna, eta baita ere, ba, Maialen Goñi, ez? Zineatariko kidea bera ere, ba, lanen izan dugulako kameren atzean, hainbat bideo eskaintzeko modon izan delako saio honetan. Hirugarrenik, ba, programara hurbildu diren gonbidatu guztiei asko izan dira, asko sarituak, aipatu dugun bezala, eta beste asko, ba, aurpegi onarekin ona etorri, beraien agenda, promozio agenda horietan leku egin eta gurekin izan direnak, eta laugarren eta azkenik nola ez, ba, saioa jarraitu duzuen ikusle guztiei ere eskerrak eman dizkizuegu. Zeren urte zurte hemen jarraitzen dugu zurrelako butaka egiten, hartzen dugu konpromisoa, betetzen dugu eta eskertzen da ere zuek egotea. Beraz, beti bezala eskerrik asko zurrelako butaka gurekin jarraitzagatik. Eta besterik ez, saioa bukatzeko unea da, argiak itzaliko ditugu behintzat edizio honetan, Donostiako 75. Zinemaldia bukatuko da, Zurrelako Butaka aurten ere, eta ondo bidean, datorren urtean ere hementxe izango gaituzue. Besterik ez, izan ondo, eskerrik asko, eta gozatu zinemaz.